Ondo. Sali esara, kanpoko herrialdetako hauteskundeak jarraitzerako orduan, gustatzen jatzu? Bai, eta, gero herrialdeak daude. Eta, Amerikako estatu batuk, zentzu horretan, nola nahiko herrialde bat, eta nik uste dut, gexero gitxia guztion gain daukela eragine, edo daukela eragine hor gertaten danak, orduan, olako herrialditan, bereziki igual, atenzioi gexauaz jarraitzen dugu. Momentuz, demokratak ez dabiz, aurri ikusitiako horrenbesteko porrota jasaten, hori barri hona izango litzateke? Baina alan dabe nik usten dut barala fenomeno bat mundu mailan zabalduterana, haude, ultraeskuinan aurrerapen bat, ultraeskuinak zelan espazizuk irabazten duen, bertan estatu batutan beraz trampeaz ikusi gendun aurreko legaldizan, eta nik usten dut gaurko, atzoko hauteskunditatik arutzau gabe, trampismu gehatzeko etorri iran fenomeno bat izan dela, eta gero amendik lasterrea egon gori zen hauteskunde presidenzialetan, eta ez da, aurrerapenak etxi igual ez da zuzenena, baina zoritxarrez usten dut hori oso presente ongo dan fenomeno bat izango dela. Datorren asterako iragarri dau, Trumpek berak iragarpen garrantzitsu bat egin behar dauela ikusiko da, baina leitekena da hori, urrengo hauteskunde presidenzialetan bera egotea, lehiakide. Bai, da ez da hiengo da ben edo ez, baina egixeran ara badarule denbora bat iragartzen, olako iragarpenak, eta nik usten dut, alako iragarpenak dizela, kanpaini etxeko beste era bat, ez? Baina ez da datorren hastin izango goran, baina nik usten dut, ixe segurutzat emon ginkela, berak urrengo hauteskunditan egongo dana. Datozan Euskal Herrira, Euskal Autonomia Erkidegora zehatzago esateko, Pedro Azpiazugaz batzartuko da gaur Euskal Herria bildu, egiturazko aldaketak proposatuko dozuez aurrekontu proiektu horretan. Egiturazko aldaketak zer dira? Egitura, guk ondala biru aste Euskal Herria bilduk aurkeztu ban, bizkat gizarte mailan aurkeztu ban ongizate hitzarmen bat, bizkat datorrena erantzutea gaur egunin bizirouen egoera sozioekonomiko larri honei, ez? Danok daki hau, zelako ondorixuk dane eukitzen, urtitako bilakaera hau, ondorixo batzuk, agrabain jizenak, batez be, Ukraniko gerrin ostin, baina, esan modun, badaz be bai, ez? Bizkat strukturalak dizen tendentzia batzuk, eta horrek bai argin jarran presizun, bai gasolinin presizun, bai, persona normala antzako, ez? Bizimoru normala eruteko, modun hartin, zelako, egondan larritze bat, eta gu guztu egen duen, bizkat, horrei egoriai erantzuteko, plantea bizanela hemen, zelako hitzarmen bat, bai klase politiku, baina bai klase sindikalaz, bai eragile sozialakin, erdietxi beharko litzaken hitzarmen bat, ez? Eta hitzarmen hori, berak esaten da demorun, pertsonan eta herritxarran ongizati bermatzeko izan bizan, ez? Eta horre guk hainbat atale kokatze gendun, eta aurrekontun eztabaida baten sartzen gazen momentun, guk usten dugu, batez be aurrekontu horrek, edo aurrekontu horretan adostu laik esen, punto batzuk behintzat, ez, ongizate hitzarmen horri, egoera sozioekonomiko larri honetan, pertsonan eta familixan eta herritxarran ongizati bermatzea behirako adostasunak egon berdile. Eta bagazela egoera baten, egoera normal batetik arutzaua jun, eta benetan taxuzko, benetan errotik emoten dizen, adostasun batzuk lortu berdizela, eta guk bai esan dugu, horrek strukturalak edo egituraskuk izan berdizela, baina bebai eremuk oso ondo identifikata dakauz, alde batetik esaten dugu, guzten dugu, erreforma fiskal batei bai heldu
biakola, Europa guztin zabaldutako eztabaida bata, von der Leyen berak, ez? Herrialdia idei etxetzan erreforma fiskalak planteatea, eta danotak jau von der Leyen ez dala precisamente eskerreko pertsona bat, baina guk gero beste eremu batzutan nahi dugu bai bizkat foku ipini, ez? Eta ara, etxe bizitza, da osakidetza, eta da gazte politikak, eta da enpresa politikak. Orduan guk bizkat hortxe esparrutan fokalizatako neurriak planteatea jungoaz. Aurreko urtean akordua egon zan, Eusko Jaurlaritzaren eta EH Bilduren artean, oraingoan gatxagoa izan alda, atzo bertan, Maialen Iriarteri entzuten geuntzan, zalantzan ipinten dauela Jaurlaritzaren negoziaziorako borondatea. Esaten dugu nien zalantzan ipini eginkela, batez be ikusten dugulako da gaur arte, gaur da saroak bederatzi, aurretik ez talako egon iselako hartu emanik, ez talako egon iselako espazizioik habilitata honen guztin honen ingurun berba etxeko, ez, aurreko urtin ja epe honetako, ja aurretik izketaldi batzuk bentsate emonda guazen, zabalik guazen ja esparru kanal batzuk, bizkat aurrekontu ingurune berba etxeko, eta urten olakoik ez dugu ezautu, ez? Eta gero bada bebai beste gauza bat, gutzako oso importanti dana, eta da, esan dan morun, isez, akordixo bat lortu gendun, gugusten dugu, aurten, guzti honetaz berbetan hasi aurretik bebai, enberdela isezko akordixun valorazioa bat, eta zemate arte gauzatu dan, zemate arte estan gauzatu, hori bebai importanti, ez? Biharren akordixo batea beire bentsate jarri aurretik. Eta bete da, aurreko urteko akordu horretan idatzitako guztia, ze balorazio egiten oso ezuek? Ez, guztia ez. Ez, eta orduan horrek bizkate keskatzen gatxu. Egixe esan, inokan hilabete eta erdi faltara bebai, urti amaitzeko eta eoleike denbori zentzu horretan, faltari zenak bizkate garatzen juteko, baina esan geinkenara bizkate aurrekontun ejekusioiko ebaluapenak ikusi hostin eta holan, onjokan beran kanpo guztixetan, beran eremu guztixetan ez tala bete. Elkarrekin Podemosek aurrekontuen negoziazioan hezkuntza legerako itunean adostutakoa eskatuko dau, hori bete daitela. EH Bilduk gai horregaz lotutako exigentziarik egingo aldau? Gure exigentzisi zentzu horretan igual beste maila baten, ero beste errail baten kokatzen da, ez? Guk ikusten dugu, udaberrixan lortu gendune aurre akordixuk, orain, testo artikulaure pasateko orduan, horre, beherapen batzuk, ero gutzako esentzialak zin, gauza batzuk alde batea lagarizela, eta gu bai gaz saiatzen, eta bai berai gobernua idei eitzau, eta bai komunidade edukatibua bai zentzu horretan dei eitzau, esatea natxe eta onartu hor beherapen batzuk eta aldaketa batzuk egon dizela, onjokan partida hau, zehozelan esateko, astapenetan dala, eta onjokan barala denbori edo bentsat Euskal Herria Bildun zereginetako edo misinoi nagusitako bat izangorala atzeabe, aurreak ordixun espiriture, aurreak ordixun logika, aurreak ordixun letreta, atzeabe bueltatzeko saiakeri engoguela, onjokan barala denbori, eta batali zehozelan esateko zentzu horretan bizkate plantea birdela. Orduan, guk lasaitxasun horreaz, hartzen dugu kontu hau, eta baragau horre hildo bat zabalik zentzu horretan, ez? Baina, aurre kontune testu inguru honetan, ero ingurumari honetan ez da eukikoen gai bat. Urkulluk atzo esaten eban, Jose Barrio Nuevok esandakoen arira, Felipe Gonzálezek eta PSOEk, besteak beste, eretxi emon beharko leukiela. Bate egiten duzu, lehendakariagaz?
Ni gusten dut, iritsixe, bai, bueno, sozialako adierazpen batzuk, bai, pronunziamento batzuk, bai, egon biko litzakezela, baina hemen danotak hau zer gertaran, ez? Orain, hone, Jose Barrionuevok adierazpen batzuk gen jau, ez ondala asko, Rafael Berak eibame bai, Espainiko telebizioiko kate baten, ondala ez asko be bai, Jose Corcuerak eibane be bai beste adierazpen batzuk esaten eurak bisaltze benela gutun bombak, ez, herri batasunako militantin kontra, eta ez da ixe pasaten, ez. Orduan guk usten dugu, utxalak isaleik ezen adierazpenetatik arataua junbir dela, eta ez bakarrik alderdi sozialisti baizik eta klase politiko guzti. Urkullun alderdixak guzti hau pasaten eguanin alderdi sozialistiaz gobiernu partekatze ban, ez? Eta onarte, izugarrizko ez da, albo batea lateko autu egon da, ez, gai guzti hau. Orduan guk usten dugu, egon berdela onarpen bat benetan, hemen egondana ez dala izan, estatuko injar polizialan aldetik eoleik ezen kide batzun aldetik egon dizen jarduera aizlau batzuk, eta hau esaten dut batez be, hemen be bai, ez? Legebiltzarren be bai, onartzen dalako lege bat, gehiagikeria polizialen biktimen ez legea, eta ez ley de abuso de víctimas policiales. Ez dion gehiagikeria polizial batzu kaso aizlau morun, egon da gobernuko instantzixa altuenetatik planifikatako, finantzatutako eta artikulatako gerrazikin bat eta estatu terrorismo bat, ez? Orduan guk usten dugu klase politiko osun aldetik, egon birdela horren aldetik aitortza bat, eta gero zentzu berin, biktima horren ganako aitortza bat eta reparazioirako bitxartekuk, bebai. Eretxi asko entzun duguz, Barrionuevok El Paisi emon eutzan entrevista hori pausa usanetikona, egun batzu paso dira, eta batzuk dinoe, EH Bildu, berari eskatzen deutzen hori, orain bestei eskatzen da bilela. Honetaz eretxi dekozu, paralelismorik egin leiteke? Baina nik gusten dut, eta bizkatontxe esan dutenan aritxik, ez? Hemen barala ez da izozelako marra bat, barala ezberdintasun bat oinarrizkurana eta esentziarana zentzu horretan, ez? Alde batetik, Euskal Herria Bilduk, badaru hainbat denbora, kontu guzti horretan, edo ez, hausi guzti horretan urratz batzuk emoten, eta danotak hau ezeintzut izen urratz horrek, ulertzen dugu bai, batzuntzako nahikuk isati, beste batzuntzako ez nahikuk isati, baina emoten dizen urratz guzti horrek, emoten di errealidade baten gainin, ez? Eta errealidade horire bizka bat ontxe azpimarratzen neban. Hemen bara ezberdintxasun esentzial bat. Eta da, estatu terrorismuk onarte hemen izugarrizko zigorgabetasun pairatu lau. Hemen egondiz, hainbat eta hainbat ekintza, inolako ondorixoik euki ez da benik, ez? Eta beste alde batetik, egondan injarkesi, ez? Batez behetan aldetik egondan injarkesi, hori bai izan da, zentzu guztixetan jasartu, jarraipena ingako, zigortuen ez? Orduan, diferentzia horretatik abiatuz, guk usten dugu, hemen barala beste alde horretan, itortza bat egin biharra eta bizkaten janan inguruko irakurketa fidel bat egin biharra. Eta horrek ez da nahi esan, gero bakotxak beran responsabilidaditatik eta bakotxak bizikidetzia eileiken ekarpenetatik aurrera pausoik emon birrez da benik, ez? Baina guk usten dugu momentu honetan eta ez dugu guk ekiparaten bez Euskal Herria Bildu eta Ezkerra Abertzali eta ez, baina, Euskal Herria Bilduk emonda bene pausuk esentzu horretan, guk usten dugu, horrek ezin gizela, ez, holan,
ez da, momentu batetik bestea pasaten laga. Zapatuan, azaroak, semendiak 12 eukingo dauz, Abante, lelopean manifestazioa deitu dau, Euskal Herria Bilduk, Bizkaiko Uriburuan izango da, Bilbon izango da manifestazio nagusi hori. Zelako irudia erakutsi gura dozue? EH Bildu ze momentutan dago? Bueno, guk bizkate manifestazio horren ez da, kokapen politiku edo manifestazio horretan lusatu biharreko mesun inguruko enkuadri zelan esateko etxen dauen momentun da esateko eta da bizkata zieran komentate gendun egoera sozioekonomiko honen aurrin zelan esarri edo imponiu nahi dozkusen narratiba aurre etxeko bizkate planteaten dugu, ez? Osea, Urkulluk berak esate ban, uda maieran, ekaitza datorrela, ez? Eta guk esaten dugu, ez? Ekaitza ez. Dator, ontxe arte, esarriri zen, ero implementari zen politika publiko eta politika batzun ondorixuk datoz. Eta hori ez da hausasko egoera bat, hori ez da fenomeno meteorologiko bat, hori ere, esan bezala, hori ez, ondorixo politiko bat. Guk usten dugu, barala horrei alternatiba bat, barazela hemen aukerak egoeriai beste bide batzutatik aurre etxeko eta hori zelan esateko hemen, Euskal Herrixan, 2022an, eskerre soberanismuk, ero eskerre independentistik ordezkatzen da bela, Orduan, bizkaten kuadri hortixeik etorrikora, Guk zapatun esango buenara gerri gehatuen bier dela, osea, alferrikakurela eta ondorixo oso negatibu ekarrikora bela eskalada militar baten aldeko apostu etxen jarraitzik, eskatuko buenara aberastasunan banaketi eta eskatuko buenara bebai Euskal Herriak buru jabetzi birda bela, hemen beste politika publiko batzuk onartzeko eta geure etorkizunaz bebai geuke erabakitzeko, Orduan, esarri nahizkun narratiba guzti horren aurrin, beste narratiba bat kokatu eta esaten, hemen barala injarra eskerri independentistik ordezkatzen da bena, gauzak beste erabaten etxen azteko. Azkeneko galdera bat eta erantzuna labura izatea eskertuko neusizu denborea baioakulako. Aurton beste komunikabide bati emondako alkarrizketa baten, esan dozu, EH Bilduren helburua Eusko Alderdi Jeltzalea ordezkatzea dala, irabasteko eta gobernetako bokazioa dekola EH Bilduk, laster foru eta udala hauteskundeak datoz, Bizkaian EAJak ordezkaritza zabala dauka, zuen helburuak betetako zirrikiturik ikusten dozu? Bueno, esan modun gure bokazinoi eta gure helburu eta gure borondati hori da, baina nik usten dut hauteskundita presentaten dan alderdi orok daukela, irabazteko helburu hori. Orduan, gu bokazinoi horreaz presentaten gaz eta gu seguru gaz Bizkaixan itzordu elektoral honetan bebai aurrerapenak emon gauzela, 2019ko hauteskunditan alan ikusi zan, alan gehatu zan ageri zan, eta guk, konbentziute gaz, 2023an hasikoran itzordu elektoral edo ziklo elektoral honetan bebai, Euskal Herria Bilduk, beran gorazko joeri erakutzikora dela, eta batxe Bizkaixan bebai. Bederatzietarako 5 minutu baino ez, Unai Urruzuno, EH Bilduko mai politikoko bozeroalea. Eskerrik asko, geurean egotea gaitik. Eskerrik asko zegoei. Urrengor arte. Hori da.